Bueno, orduan zelan imau zarete castingera etortzen? Ba, esperientzia barri bat eukizia harren. Esperientzia barri bat? Ba. Duitza jatu interesantia. Ba, bueno, zikusiko, a ber, zelan doian. Eta zeu Eliza? Ni, ba, nik pentsau bari neukan etortzia. Eta gaur izan da jatxin ezenian kalera, alabiak ento behin dut, alaznekin. Bezan, oztama, kastinarako zainao. Eta zu esatoz? Ba, ez du pentsau. Baina bai, baloia, hoi pentsau dut. Baloia. Hola, si izan da. Eta zeu? Nik denporia duka libretan, eraiziak animauz estan joan zan aztian juteko da, pentsau dut esperitzi txabezela, Pedrik esan da den bezela, ba, interesgarri izan lehikela da, pentsatzia, etortzia, pentsau dut.